Elizar, historian lizentziatua da, momentu honetan tesia egiten ari da, orain azalduko duen gaiaren inguruan zati batean, eta UPV-HUko irakaslea da era berean. Bere zera ekarpena da zer geragu, nor geragu, naziotasun oinarriaren inguruko kezkak sektore abertzale euskaltzalean. Bere zera muin edo mamia da abertzaletasunak euskara erabili zuela kohesionatzeko, halako batean euskara kohesio bide hori zalantzan jartzen dela, beste alde batzuetatik, nazionalismoaren barruan, eta orduan hemen esaten duen bezala, joera horrek ordea kezka sortu du abertzaleen barneko sektore euskaltzalenetan. Listo. Bien, saiatuko nahi sintesi egiten. Hasteko, azalduak luken nondik eta nola sortu zen komunikazio, ez? Justo duela urtebete, Julenek Punitzen kongresu batera Gasteizan, izena zuen la celebración de la nación, símbolos, mitos y lugares en memoria del discurso nacional, eta prestatu honen elkarrekin artikuloak, eta azken batean artikulu horretan inaretunez komunikazio organitzeko, bai? Izenburua jarri behar nion, eta erabili dut hor bergarako kantu zer hori izan gara gu basaretara bergarako da? Zer gara gu nor gara gu, ni beti euskalduna gara gu entzudez, baina dirudien basaretara gara gu. Euskotarrak. Euskotarrak eta euskalduna. Orduan, nire gai izango da pixkat hori orain, azken batean, jaipatu da gainera, ikusita, 90. hamarkadan eta ekinetak egiten duenean nazionalismo moderno iraultzailearen formulazioa, hizkuntzak hartzen duela nolabait identitatearen, naziotasunaren oinarri edo erdigune hori, ikusita hamarkada hauetan, eta hori nahiko nabarmena da, hizkuntza simbolo hori ahuduz joan dela arrazoi desberdinengatik, borondatea bezalako beste faktore batzuen mesedetan, azkenan gaur egingo detena da ekarri ona horrek euskaltzalenetan, abertzale euskaltzalenetan sortu ditugu kezkak edo, esan dizut gauza handirik ere deskubrituko horti dator bigarra ezatia izan duela, kezka horiek edo azalduko ditut. Labur, ja esan da, euskal nazionalismoan egon dia pixkat bikuskera, nazioaren bikuskera bat, Sabino Arrenak emeretzean mendean amaieran formulatzen duenean politikoki nazionalismoa, arraza da euskal esentziaren oinarri eta hizkuntzak badu bere garrantzia kohesiorako eta maketoetatik bereizteko eta baina beti egongo da arrazaren mentu, bai? Eta joera hona guzituko da nolabait, Sabino Arrenaren ondorengoekin eta 36ko gerrara arte, bale? 36ko gerran, testimura pixka bat aldatu egiten da, ezta? Krisia sartzen da bertzaletasunaz, klandestino bihurtzen da, frustrazioa dago, gerra galtzen da, frankismo urteak datoz. Horre urte batzuk hortzi behitzen duna los años del silencio del nacionalismo, klandestinitate dutxean, errestea eta bat dauden urte horiek. Eta horrengo mugarri izango da, eta ekin sortzen den hamarkada horiek, ikusten dute AJ-ko buruzagi pasibitatean daudela, frustratuta, ez dakitela nola aurre egin egoera berriari, nazionalismo tradizional hori ez dela ondo egokitzen egoera berrira, baita ere betelatu aipatu ditun kanpoko eragin horiekin eta bar, ez? Eta orduan formulatzen da nolabait diskursoa, ekintza zuzenaren estenda frankismoaren kontra eta arrazagia zuzentza hondirik ere, ez? Baina gara mundu erren ondoren eta pixkat arraza debaluatzen da, konfesionaltzat jotzen duetak bere burua xeratik, orduan religioak ere zuzentzurik, orduan hizkuntza puntuiken eraginez, Baskoniaren eraginez, Europa ekialdeko herriak eredu hartuta, hizkuntza jartzen da. Orduan horrek sortzen du, euskararen dimentsio simbolikoa nola handituz doa, hor dago jazarpen sistematikoa frankismoaren aldetik, abertzale eta euskaltzalearen horren kontra, orduan hor dimentsio simbolikoa handitu egiten da, jazten da mobilizazio bat euskalduntza alfabetatzen mugimendua dena, ez? Eskola da bar, hizkuntza berreskuratzeko. Bigarren euskal pizkundea deitu izan dena, euskara batuaren sorrera euskalduntzailean aldetik, euskal literaturaren indar hartze hori, arte plastiko eta notizak egiten dituzten gauzak, musikan dantzakian, ez doka amairu, euskal kantaberria, hor ikastolen mugimendua zuzaik, hor dago euskal pizkundea. Horrek guztiak aldibera lotuta euskararen gizarte prestigioa handitzen du, jaz bez lotxatzen euskara hitz egitea, ez etxean bakarrik itzengo arrotasunez, ez?
hitz egiten den, ere hizkuntza da, ez dute lotxarik sentitzen. Eta importantena, hemen edetena nabarmendu da, hemen datorrela eta formulazioetan dator abertzaletasun eta hizkuntzaren, abertzaletasunaren eta euskeran arteko erabateko lotura egiten daia. Orduan, hemen, 75. Urtera batoz, eta hontik aurrera dauden aldaketa guztiekin, Euskal Herrian erakundetze autonomiko gertatzen da. Orduan orza gertatzen da, eragile, militanteak ziren eta eragile, gizarte eragile guztiek pixkat bere burua ere birdefinitu behar dute testuinguru berrian. Abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna eremu publikora ateratzen da klandestinitate horretatik eta bar. Eta orduan, horrek ekarriko duena da, mugimendu edo linguistikoa esaten duenean euskararen aldeko, euskal identitatearen aldeko mugimendu hori zabaltzea, eta gero, paradogikoki zabaltzen da, azkenean klandestinitatetik atatzen delako eremu publikora, baina pixkanaka hor daude arrazoi diferentak ez dut aipatuko. AEKaren eta beren artean daude talkak, banaketa ideologiko hori, gero profesionalizazioak, militantismotik profesionalizazioak edaz. Hor dago kriston transformazio mugimendu linguistikoan, eta pixkanaka jungo da hautzen. Horre dagona da, nahi dira gauzak lortu, dago horre Eusko Jaurlaritza gauzak egiten, baina ez da lortzen, ikusi dugu. Ez dela lortu euskeraren erabilera handitzen ez gure instituzioak euki horrez. Orduan horre gainbera horregatik jarri dut. Eta krisi batean sartzen da, eta berritu oinarri guztiak, euskaraz eta bat oinarri berriak jartzen dituzte, eta orduan gauza bat aipatzeko da, hasten direla dimentsio batzuk ateratzen euskararenak ez politikoak. Ordura arte, hizkuntza esan dut, hizkuntza eta abertzaletasuna erabat lotuta zeuden etatik, orain hasten da euskara pixka bat, politikatik urrun, pixka dimentsio berri batzuk ateratzen dire hizkuntza, bale? Orduan horresan nahi nuen azal. Horren aurrean, krisi horretan ze pasatzen da, abertzaletasunak ziten du, teorikoki, bestu, bere diskursoaren jarraitzen du, ez? Euskara dauke hizkuntz, euskaldun egiten nahi duena, orduan besten du. Praktikan ere, bai instituzioetatik, bai gizarte mugimendutik, eramaten dira aurrera dinamika desberdinak, euskara berreskuratzeko eta bar, erabilera gainera, osartzen da erabileraren kontzientzia, erabilera zaunditzen. Baina ez da lortzen nahi adina lorpen. Eta ondorio izango da, oztopo horiekin eta egiten duen ez aurre diskurso nazionalistak pixkanak azten egoan jabartzen, ez? Hau esaten dugu, baina gero praktikan ezin dugu aurrera eraman. Orduan pixka bat horrazten dira, salbuespen batzuk eta jabardura batzuk egiten. Eta orduan hor dator, talen esanet, hizkuntza pixkat indarrabatzen lurraldetasuna, borondatea horrelako faktoren mesedetan. Orduan hemen agertzen dira, nik aipatu nahi nizkizuen kezka horiek diskurso edo abertzaletasunaren barruan dauden sektore euskaltzaren aldetik. Hainbat joera bereiztu genituen, bat abertzale euskaltzarea. Abertzale euskaltzarea izango zeteke abertzalea dena, eta batez ere hemen nahi dute itzuli eta 50. hamarkadan birformulatzenetan hizkuntzari eman zion garrantzia hartara nahi dute itzuli. Gero euskaltzalea abertzalea euskaltzaletasuna lehenesten duen abertzaletasunaren abertik, kontra terminoen trukaketa dago, eta inkluso hirugarren joera da. Iritsi gara euskaltzale izatera abertzale izan gabe, inoiz hori eta horrela arte gertatu zen zare. Erakutsiko izkizuet iritzi batzuk eta listo. Lehenengo sektorea esan ditzela abertzale euskaltzalea, eta hori Euskal Herrian euskaratzeko bi kideren iritzia. Eta hor, azkenean da. Euskara bat eta lurraldetasuna ezin dira bereiztu. Euskara eta subiranotasun politikoa ezin dira bereiztu. Esan nahi duna da, plano kulturala eta plano politikoa ezin dira bereiztu. Eta dikotomi hori gainera kritikatzen dute sektore honetako. Eta hor daukago azurmen izaten duna. Nazio kulturala eta nazio politikoa hori txamponaren bi aurpegi ez. Txamponaren bi aurpegiak ez bi txampon. Ezin dira bereiztu eta dikotomia horrek gure kontra egiten du. Hor dago ezkerra hartzaleko, beste iritzi bat Inaxio Agirre, Carmela Hierre, Mikel Balartzaren ere, dutena, Irlanda gertatu zen, independentzia eskuratu zutela eta bar, igual independentzian ondoren, bai prestigio soziala gainiko irabazi zuela, bai eskoletan hasi ziala irakasten, baina urte batzuk pasa dira eta erabilera ez handi. Eta esaten du, EAeko 25 urteotako emaitza eskaseko helgo gogorarazten dut ezkerra hartzaleak ez, esaten dute.
hori izango litzateke ordu sektore hori, bale? Eta hauen helburua da berriro ere abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna eskuz esku jutea, Osea, bereien abertzaletasunaren proiektu abertzalearen lehentasuna izan behar da euskararen berreskurapena eta dikotomia beste. Bigarren iritzi izango litzateke, niri Sarasurenak jarri dut, izango litzateke pixka bat, dago oso lotuta lehenengoarekin, baino badago joera bat hor barruan nolabait aitaren etxea, osea, estatua, bai, nahi dut, lortzen badugu oso ondo, baina beti amaren zua edo, amaren zukane detatzen dula, osea, beti plano kulturala galdua, osea, estatua du luratea bai, baina ez diote beste garrantzia ematen hizkuntzari bezala, bale? Eta hori ditzitzailean batzutan kulturalista edo, bale? Beti kulturaren planoa galdua. Eta azkenik egon litzateke, Bernardo Atxaga jarri dio, baina, besteren baterekan genezake, abertzaletasunen eremutik kanpo kokatzen den euskaltzaletasuna, alegia euskararekin identifikatzen ez, baina ez genez abertzale sentitzen, bale? Kontzientzia linguistikoa eta kontzientzia nazionala etak batu zituen, eta iritsi gera, hamarkada batzuen ondoren honetara, alegia, euskaltzale sentitzen ez, baina abertzalez. Eta esaten du Atxagak adibidez. Bai, subiratasuna garrantzitsua da, baina, bueno, ez zait ere hain garrantzitsua. Nahiago dut indarra egin kultura, osea, nahiago dut esfortzuen kultura, nahiago dut benetako nortasun bat pasaporte politiko edo pasaporte forma baino nahiago dut fondoa. Orduan, bukatuko dira. Ondori izango litzateke, etarekin 50-garren hamarkadan, arrazarena baztertzen denean, dagoela diskurso bateratu bat hurrengo hamarkadetan, hizkuntza, etnia, kultura, identitatearen garrantzia, erdigunean jartzen du hori, nazio lanean, naziotasunean jartzen du hori erdigunean, eta hori dago erabateko identifikazioa, hizkuntza eta abertzaletasunaren artean, eta gero, estimulu aldaketa bat dago, hizkuntzarekin ez dira lortzen ediren lorpenak, ez ditugu lortzen, euskera oso haula da, ez diogu balio ere etorri horiek ez, abertzaletasunera kartzeko, nola euskalduna ez dena, zuk hizkuntza jartzen bat nuen zuerdigunean, eta euskalduna ez dena abertzaleari zer kontatzen diozu, ez orduan, estimulu aldaketa horren ondoren iritsi gara. Diskurtso ugaritasun batera, iritzi ezberdin batzutara, eta inkluso hirugarren joera hortara esaten duena ez, ni euskalduna naiz, euskaltzara, baina ez abertzalea. Eta orduan, ondorio nagusi izango litzatekeela, batzuk esan dezuna, abertzaletasunak orduan abertzale kidetasun hori identitateari lortzeko hizkuntza hartzen du simbolo nagusi gisa, eta urtengo derio simbolo hori autonomizatu da pixka bat, eta iritsi gara, orain inkluso eskatzera euskaltzale horiek, abertzaletasunari egin lan euskaren aldez pixka bat. Hori. Eskerrik asko. Galdera bakarra ere bai, hemen, ez hiru. Galdera da, benetan galdera. Zalantza bat daukat, eta da, ez dudala uste, euskaltzaletasuna eta abertzaletasuna bereiztea gauza berria, denik planteatu duzu moduan, ematen du, gauza berria dela, gaur egun gertatzen, edo azkenen urteetan gertatu dena, eta nik dakidala, eta egia esan ezakitean ez edo horretaz, baina entzun da daukatez, euskaltzaleak egon direla Euskal Herrian, aspaldikoak, 20. mendearen hasieratik eta abertzale zirenak. Esan nahi dut... Tradizio baskista hori... Uste dute lapsus bat izan dela, konturatu nahiz, lapsus bat izan dela, bera zentratuta zegoen 50 hamarkadatik ona ez, hau da abertzaletasunean edo. Eta orduan esan du, klaro, eta alde batera utzita Azkue eta horiek denak. Kampion hijoak aipatzen genituen, eta horazkenean bat zegoen tradizio baskista hori edo hori da. Ez abertzalea, horretik abertzaletasun inkluso, baina euskaren aldeta hasten dira egiten ja, haiek. Hor badago joera hori, baina ez da hegemonikoa ere, eta 50 hamarkadak etak lortzen duena da hizkuntza eta abertzaletasuna ere elkarketo hori hegemonikoa egitea, gure abertzaletasun diskurso horretan, Eta egia artikuloan jartzen dagoela. Atxaga eta datoz
eta lotzen dute kanpion eta airen tradizio baskista horrek lotzen dute hauek, ez? Eta aldarrikatzen dute gainera, nik uste dut gustatzen zaiela hori aldarrikatzea. Hor igual egin behar da diferentzia, abertzaletasuna eta independentzia aldeko jarrerekin. Zene dut ez da berdin abertzale izatea edo independentista izatea. Porque eso izan zaitezke independentista abertzale izan gabe, izan zaitezke abertzale independentista izan gabe. Ez dakit nik ere ez. Baina, esan nahi dut. Abertzale independentista izan gabe, bai, baina independentista abertzale izan gabe, hautu bat zaila. Eta marrokiar bat Euskal Herrian bizidena ezin da izan independentista, Euskal Herrikoan nahiz eta ez sentitu Euskal abertzale. Nik uste dut marrokiarrari berdina izango zaiola zergatzen. Porque igual nahi du herri horretzako analisi ekonomiko batzuatik, edo beste zein. Baina arrazoiak berdin da. Baina hori izango. Da independentista. Osea, bere aberria izango da Marrokos, imaginatzen dut. Zerretu. Ikerrek hitz egin nahi du. Ez que iruditzen zait igual gaudela pentsatzen nazionalismoa, abertzaletasuna, patriotismoaren sinonimoarekin, eta igual pixkat naztuta daukagula. Ez dakit nagoen entzuten eta ez dakit, igual buruan zen un patriot, ez gauren jarriko ezberdintzen, baina igual nazionalismoa definitu beharko genuke ulertzeko ez da txiki hau, ez? Igual gaudela hitz berdinarekin horregatik ez gara asko aklaratzen. Ez dakit, ninagoen zaiatzen ulertzen. Abertzaletasun, ez nazionalismo. Abertzaletasun zangitza. Bai, baina sinonimo moduan erabili da orain arte. Hori zen ere zarantza, ez? Ez, nire ziren... Eta hori ikusten nuen horregatik. Abertzaletasuna ulertuta... Patriotismo moduan, zu. Aberriarekiko leialtasun lotura. Bai, baina... Baina orain arte nazionalismoaren sinonimo bezala erabili da. Hori da, arazo. Bai, hitz horrekin beti arazori daukagu eskera. Batez ere abertzalek izkin alde.